Ela sindikatua egin dituen azken lan hitzarmenen inguruan mintzatu da, bere jarrera azaltzeko asmoz. Enpresetan akordioak egitea posible dela azpimarratu du eta horretarako sektore ezberdinetan egin dituen akordioak gogorarazi ditu agerraldian. Besteak beste, Gipuzkoako zaharren egoitzetan, merkataritzan eta eraikuntzan lortu dituen akordioak. Agerian geratu delako, posible dela akordio onak iztea eduki honekin. Hitzarmen kolektiboa blokeatuta dagoela adierazi duela sindikatuko idazkari nagusi den Adolfo Muñozek. Gehitu duelak ez diela sektorei ezeskorik eman, bai ordea baldintza jakin batzuen aurrean eserrez sinatzeko erabakia hartzea. Eta guk ez dugu onartzen, esate baterako, sindikatu batzuek oraindik jarraitzen dute esaten hitzarmen sektoriala minimoa dela. Ez da minimoa. Ez dago minimorik. Eta esaten dute gauza bera dela pakto bat sinatzea edo hitzarmen bat, konbenio bat sinatzea. Eta ez da gauza bera. Sindikatuen arteko eztabaidekin amaitu nahi dutela adierazi du Txikik arazoaren muinari aurre egiteko asmoz. Patronalari ez diotela bidea erraztuko adierazi du eta ultraaktibitatea langileen santaiarako erabiltzen ari dela egotzi dio. Esparru desberdinetan non patronalak duen betoa ez negoziatzea bakarrik esparru horietan. Sindikalismoak erronka bat du eta da beste esparruak bilatzea eduki desberdinak lortzeko beste indar harreman batekin, ezta? Bestalde, azken urtean metalgintzaren sektorean lan erreformaren ondorioz ematen ari den egoeraren aurrean, elak deitu duen borroka asteaz pozik agertu da sindikatua. Publiko egin genuen bezala, dela astebete 60 enpresa metalean, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan lortu izan dute blindatuta dauden lan hitzarmenak sinatzea, pozik gaude, azkeneko ostiralean eta atzo bertan beste 7 enpresa blindatu ditugulako. 100 enpresa hitzarmenetara iristeko asmoa dutela azaldu du Martinezek. Gauzak horrela, uztailaren 7 bitartean, akordioak ixteko ahaleginetan jarraituko dutela azpimarratu du ela sindikatuak. Beti ere helburu nagusi batekin, rasoiren lan erreforma enpresetatik kanpo uztea.